Isar, Isar. Isar va per aquí. Nai nuke ikusi. Gure zertan. Bere txole ikarri. Baina noda ibertzen. Jadute zerua. Eta ilun baten. Hartzen du mundua. Bakotxa jari da, bakotxa arendako, bakarrik hartzea, zaio segurago. Nola zaike hori, bagia jendeak, eta diogunaz, guziak berdinak. Izar baten argi, nahi nuke ikusi, gure zerudan, denen txolei garri. Naiz ez den aski, izarrek argia badutela beti. Noiz baite erriuntan eta mundu osoan, bizia zaukula izanen hobean. Baina handi hoiek, beti hoin bortitzak, txuri badituzte ere beren bortzak. Txipiak ez gaiten gehiago engaina, una gau otoiz bat ikaran egina. Nahi nuke sinetsi izarrek argia badutela beti. Hasia dugu, eta bat garrera Eusei Osteuna, Bainizka gula, berean. Eta doidu ja hori tazteko, lau ostegun badirela orten ere. Eta hausi eurako bapen inozen bai, nahi hausi segitu. Eta ez aztea bereziki ateratzean, nahi hausi esortzea itutzi, goela ontzeko, hola, fres guti, guti ditugu fres horien ordaintzeko. Okay? Ara, eta hori amainez orai, zuri itza, segi, entzina. Zelana. Bakit, ziek, usatiaz iztela, konferantza handi hile bat zuen, entzinean. Kukuso sekatzen edo azken diluain diratzen, eta... Hora, ni mitzatuko nintzau zue, simple-simplea, kantartuko dugu elgarrekin. Eta... Tipi-tipia ego egira. Tipi-tipia ego gira, zelta bakizie baliotila tipi izaitiak. Zelta tipia pasatzen eta haundia pasatzen ez telekian. Hile biziki importanta da, ez da antzi behar. Ez da antzi behar ere, batukula nundik eskola. Zelta eskaldun joko zahar bat musean, tipia egin irazten alda, haundia egin bezten txeo. Bera da, abila izaitiak. Abil, abila gazela izan. Hori ez da emana, behar da anitz ikasi, anitz ikusi, anitzen ditu, idikia izan, idikia espalimazia, ez duari hori teantzia etxea. Jatzain ondo-ondoan, bortan gidean, eta... Neste itse, hori, hemen izan baleon,
ta fiesko leiz, zen fiesko. Zeta dena paleo zautzen du, bixina, dena paleo edekin da. Nik zautzen du, dena paleo, zeta leheno, akolo batekin, egiten nintzen, behin haitzinean, aita kratiain haitzin, gendu inela ikunat, leheno, bildotx edo, jerri edo, ahatx ez somaiten ekartzean, abire mekaturat. Eta aita egiten zen peinkenean, edo hola, eta launekin, behe tragoa iteat, eta bere mekartiak initzia. Eta sartzen ginen, zinpi zanpa, zinpi zanpa, zinpi zanpa, behi horgeki, behi horgak ditzen ziren. Eta mentik egiten bi horren, eta retatiak guetako zen. Heltzeginen eko, bitinak heltzen ginen berdin. Bitinak gelditzen ginen, eta ez ziren zuit. Ertene bezala. Beaz, hona paleon, fiesko nizela izitiaz, eskerrak zabalik elkarteari, eta besteik, eskerrak ere aniz dola paleutak edi. Bakizi ezautu nik dola paleu, leheno providanz, baina lehenago bazen kenkailiria bat hor. Eta uste, detxar, edo etxar, hauzap ezazen, uste dut ere. Hauzap ez duat, gizon simple bat, derekin bazin, elia bazin, ba horitzen iz. Aitea biten zen hat, eta ahatzen dako kaena zubiten eostea, dola, eta nik ez egitzen nien urratza, hameka haute, amar hameka haute, eta aita zen horiatzen zen gizon horrekin. Jango guztuko zien, eta detxak hori. Elia bazila, bestia zela, jala, hauzapez gitzako bat zela. Beste izertan aldo napaleuz. Bon, beste mila hauza, banuzke gaiteko. Benaz gira urtako eginak. Zik bauzi beste un beste horretzapen, bakotxak. Nik, ni una janiz kantu hile bezala, eta kantari bezala, kantari tipia, zenta, etu aniz bite, beste kantari gobeatzuin txeka ospitaltak agar, eta dual, eta ukantu tola beste kantari handan abat, martiko gena, eta anitz hor dut hori eri. Hori egizan espalire, nien itzan izaine, kasi. Bakarrik liburu batien itzain zenene izena, eta ene kantiak, baina, hor, frango fierniz, haitipi naiz zelaik, ebe, aski ezautian izala, emere kantiak gaituzela San Franciscon, Paisen, Tolosan, Gamarten eta ez dakit nun, Dora Paleon eta fierniz azkenean. Eta nik eran nahi duke gauza bat, zir denak artista zitez izizte hemen, bakit, kusita ziren etxeak nola modlotia dien, eta ziren gainatiko gauza guztiak, artista batzu zizte denak, ez bakarrik intelektualki, baina materialki ere, bakizi, bon, tualio, baina biziki kontsideratzen dut, eta guai ikusten dut bat zuen intartia bakotxarena, artista haundiak bazizte, eta gehienak alazizte, ni bezen bat azteko. Nik sikatzen dut dena tipi izaitia. Zenta erran dut, zera izaz tipiak badu, bere xarmea badu, eta biziak behar bitak kurritu, behar gizik behar dela kurritu, bai. Zela egon behar zangoa beste gainean, eta hori tipia pasatzen dela, haundia pasatzen ez den likian. Ha! Denek haundi nahi izan, baina tipi hortaik, ez eta biziki nehor, konfitura hortain nahi dienik. Eta nik hortain nahi dut. Eta uste hor trotik jo behar dela. Bara. Ni nola hasi nizan tipi-tipia, kantu itean nola hasi nizan. Zi eta ebakotxak eiten aldo kantu bat, zena izaz. Tindu iten ikasteren dimezela, edo filmaten iten ikasteren aldo dimezela, zer nahitan, josten ikasten da ere, kantu iten ikasteren alda. Honi hasi niz, zenta baini niziarriko erraiten aldo, trono senditzen dut hori, nahi zen izan, hain, hain, gaztia, eniz batez jartia, no, eh? Bera, nahiz, ono, erdi xar, erdi gazte hon izan, zenditzen dut, izi jarri kantian maitale izan nahiz. Egotia, izan izotan.
eta guaie funtzian, ez dakit orduko meskeriain ondorioa den, atxetan juiten iz horreat burua kantuz betia. Puh, erizakoak, beste karrikakoak, profanoak, ez dakit nola gaiten den, da, burua kantuz betia, behar ba, meskeria baten aitzineko epea da hori, ez dakit, behar ba, mestuko niz kantua egin. Horrean, horretzizte nik erretzen dut anaza, erdi mentxal izala jahanik humeste kantuekin, behaz, gazte nintzalaik, hola nintzan. Izi harri maite nintzen, nintzan nain, frantzesa, espainola, italianoa, baina radiotipinoat, maite xak, hemen denak, erosia zina. Eta gelo, gelo, zautu zi, gelo, ez gelo, gelo, bada paleokoa. Nik uste fortuna emitu, denbora horretan, humeste radio eta telebista eta salduz. Guetxene hori ginen radio bat, radiola behar ba. Radiola edo Philips. Philips, uste. Eta gehilo netxean. Eta hartaik entzuten gintien. Taita heldu zen. Ja, etzatzila, uzio sobera tresna hori. Hoi bizik, zer nahi gostatzen bita jo bai. Eta radioa piztu guztia. Zer nahi gostatzen bita. Eta guk ez ginak epitzik, hobetzen gintien eta hiltzen gintien. Aita joan orduko behala piztu gintien. Biztan dena, errekitu hunak, ertzen den bezala, ertzen bezala. Bueno, behaz, kantiari ukandut komazunak, jo ukandut Elizaen ondua bizi nintzen, eta Elizakoare ginen, derakala ginen. Han, Elizako etzenik, etzen, eo, landi horren. Uste, bazela, une voa komunista, baino bazen, uste, baino bazen, txutxuta, boz bat, komunisten alde. Na beste guziak ziren ordenakoak, takit ordean txertzen, ahantzia doi. Erreper, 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 MRP, MRP, ah, hori. Baz MRP ozen, ustan dena, Jean Erikar eta baginen, bazien jo, giltzan junak bazien. MRP-rein giltzain unak bazien, eta behin txospega hazin, eta puz, izarriko izarrak bazien, de star, politikako starrak zien, izarrak. Eta ordean, Elizan egitzen ginen gu, hola, biakien gabean bezala, jasik itxu etzela, bitek ginen, Elizan, haitzien ederrak hauzak. Gure universitatea, gure kontserbatorioa, gauza ederrak, kantu ederrak, musika ederrak, elizkizun ederrak, elizantzien. Ez ginen besteik, telebista egitzen. Telebista egitzen, ez ginen beste ikusten. Erdi itxu zela ginen. Elizako gauzak ziren iziarrikoak. Pesta horretan ez dut aipatzen, ego herriz eta paskozta. Behaz, iziarri idikiniz, jarri niz, erran behar, jarri niz, Elizako zeremonieri, Elizako kantueri, eta gaiten aldut, guaie 2017 hortan Elizako elizkizun frango diela biziki ederrak. Eta on luketela guaiko Elizan hitzen ez zien frangok, joaitea biskat Elizat, ikusteko ze pasatzen den hor, idekidura ebali maute. Na, idekia bali madira, problema hori da hortan. Idekiak balima dira, jo mehar lukete, Elizeta atere. Bestelaz, nik pentsatzen dut, Elizetan egitzen ez dien frango, eta beziki gaiten ez duenak, ni enik joiten Elizan, Elizan. Joiten iz, elte eraman ditan, eta joiten iz, Eliza haitzineat, hane joiten iz, Elizkizuna burudatio, eta bati irrandakot, eta profesora handi bat zen, errak. Tu rakonde, koderri, era. Untsua zautzen dut, hi, pentsatzen diat, hi, eizala Elizan egitzen azkenean, jakitatea hundia baukola, matematikoa eta fizikakoa eta kimikoa eta ez du kulturaik azkenean, ez du girekiduraik, ez du kulturaik, he? Gaiten daut, he? Zora kulturaik, hauka isildu, hik ez du kulturaik, enik gaiten daut, hik ez du kulturaik, eta nik harri ez da, hik ez du kulturaik, hola izan gira, izka-mizka, erzen bezala, da nik errandakot. Ez du kulturaik, bon, nik, nik irikia egon nu, zozoa bezala, irikia egon nu, simpia egon nu, gauza hori etzo, eta guai izan nahin, katolikoen elizkizuna, edo mahomatu dena,
mau meta noena edo nautena ere ni denak errespetatzen diat eta errespetatzen diat eta beraz hortik dut ene kantu zaletasuna eta nik intuztan kantiak bai hasten dit gauza sei osat gauza txipia dira zenta batzutan baut egiteko emeia bat iziari sekula nehork inezin kantien iteko emeia bat egan abita nahi gabe, nik nahi gabe, nahiko nuke egin mundu guzia kantatzen nik kantu bat. Beren hizkuntzan, izan dena, guk eskola ez, eta bestek frantsesek frantsesez, eta bretoinek bretoinez, eta hola. Na, iziarriko kalda, sapa baut, horren egiteko. Behar ba, aita zenak emana, aita zenak gohan etxiko zen, gohan etxena ditxularia zen, erdi pesularia zen, behar ba, hortitxina, Gero ama inganik behar bada, ez dakit nondik, zen haitzat etxiko eganik. Guaik aurrike ondute ikostia, aniz gauza zau dutela etxiko eri. Etxetik dutela lehenik osa harria eta geniatiko gauza onguziak. Bon, hala, ni hola, txika erdi amesetan erdi txosua bezala, hiri niz. Txosua, ah, txosua, txosua hundia bezala. Ez otxo txipia, txosua hundia bezala. Beti kusitut de gauza, gauza berriak deskubritzen. Eta gauza berri horik nahi nituen. Nahi nituen denak kanbiatu. Euskaili, ez dakit duena, ba, erdi euskaili. Izan da, laguantza, hala, bizitzeko moldetan, eta ni hola izan txipi-txipia, hola pentsatu behar zila gauza kanbiatu. Kanbiatzean zirela mohemendia sortzen. Eta mohemendiak zirela katzen hobetzia, gauzen hobetzia. No, kakulakinik, bizten dena behar eta kakulakinik. Hara, ni nola egin izan kantura zen da kantua diteko, ez da nola nahi gaiten, bada prestakuntza bat. Eta prestakuntza horretan ahantziut, xoratu egon izala ere, ere herrian entzuten dituen kantari batzuri. Gure auzoan, bazien kantari batzu, ostatian egiten zinak, eta beti kantu bertsuak meten zuzuten, mena, aizi kantuz. Horrek ere uste dut influentzia karriotela. Gero Eliza aipatu joanik Elizako hauza, Elizako kantu berriak bazien. Bereitanuak egiten zitutenak, belokekuek, eta bazien kantu batzu izi harri edarrak. Eta bere hor dira beti. Bon. Eaz, hola diriz, eta pentsatzen dut, zieta efrangok, berdin pentsatzen duzuela. Kantua maite duzuela, zenta formatu itzizten duzuela, ostatuko kantiekin, Elizako kantiekin, eta niz nahaz. Bara. Hasteko hori gaitu dut, eta ez du fini, ez da bat. Aintzitzu lasa. Bia, aintzitzu lasa. Izguti izuai. Bai, ene plazerain dako, txigin atzitzen ziren plazerain dako. Nola zpeit, ikusteko norbait komikoa edo iringarria edo takit bakitxabatu mila arrazoi. Eta komisioinak iteko biztan dena. Beti bada etxan faltada gatza edo faltada ez dakit hau, ez dira faltada hua. Bon, nina atzitzen, hola. Horrean, nik maiteko nuke, eman ezoak gantu nioat, eta mementorien nahi nuke esperientziain Ea, jakitate haundi hau zinez. Kultura haundi hau zinez. Eta noadio heltzen den ziren jakitatea. Emain dugu urtsu xuria. Zautu dut zietenek. Urtsu xuria erratxu. Yeah.
pentsatzen dira bezala. Gauzi handia, gauzi... Zekosto, gauzi... Zola handia gauzi. Aizeari gara zizten, jabalikiko. Eta bestiak. Bada, zola handia. Bon, funa. Oui, l'État s'est rendu tout et ramé à toi, Moussiak. Puisque, du coup, j'ai aussi un petit noir en Aïlen, expliqué à Richard Verva, à Gentia. Et moi, c'est que tu n'as pas. Oh, sous, j'ai dit tout, Artina. Ça, on le dit qui, hein. Bon. Dis quoi, j'ai dit ça, nous, hein. Hene kantu lehenetai da, adios maitia, adios laguna. Eta leku unian ina, Briveko kaserna. Brive, bakizien unden. Bon. Eta hango kaserna ina, zenta han, gertatu zen gauza bat, aski bitxia gertatu zen, Santa Grazitar motikoat, agapatu ginen, txubatarra, agapatu ginen, guekin jarri zen, bazenan eta ostatu bat, kaserna emarrian, eta iziarri konpentzen gure agapatziaz. Baionatik bainen, bosbasei, anginenak. Eta gio, erran ginakon, gu ez ginela egoiten, gua ginakindela bakarrik, hiru egunen iteat, le 3 jour, la, Eta nola jatzakundea pentsatu asbatu egin nuen, eta obratu, nien nintzen biziki zartu, nik pesina segitu nien. Nabazienan biziki ingenioak batzu eta biziki hausartak zienak. Eta gaztigatu induzten, eta hilaitea txiki, hiru egunen partez, hilaitea txiki induzten Briveko kasernan. Eta, behaz, ala, kundatzeko historioa, eta Santa Grazita horrek, Jakintzien behaz gizindela egoiten, batzu behitik indelaku Maroka, bestatzu Algeria, bestatzu Afrika beltzea eta hola, irakasle bezala, kooperante bezala bagindenan. Eta motiko goa iziak etripitzatu zen, niarrez eta ikusi ginen, eta haren niarrek sortu zautaten kantu unen inteko emeia. Behar bat zautzen dutzi busioat. Hori da, adios maitiak, ener adios lagunak. Adios maitiak, adios lagunak, etorri gaurko aia, baina bere aria, berriz itzultzia. Adios maitiak, adios lagunak, etorri gaurko aia, Baina nere agian, berriz itzultzian. Pietunak ekarri zuenean, armadarako galdea. Ez nakien nola gorde, bihotzeko ilun betea. Hor utzi behar bainituen, Aita mauri den txokoa, Doiekin batean, zuneure maitia. Adios maitia, adios laguna, Etorri da urun jo aitia, Baina nere agian, berriz itzultzia. Adios maitia, adios laguna, etorri da urrun joaitia, baina nere agian, berriz itzultzia. Ez zituko blauziek emain, zuzta hemen gira goziko bionak hartio. Eta zik behar zi, ardi iztea joan edo behin iztea eta hola. Eta nik behar zi, lapinen iztea joan.
Bon, erdean horik unatut, eta geho batzutan bada galde bat interesanta, eta atzaleuntan ikastolako hau batek galde indaut hori. Ikastolan pasatu iniz, atzaleuntan, fite-fitea. Egun horren, za. Haur, andana eta gapatu dutan, ikusi dut, da begiak nik begita asoetan dut biziki, eta fite. Eta begiak argi-argia zituzten, dirdiran, eta galderat ukandut, beste atzun artean. Nola iten duzu kantiak? Ho, etzen erretxan. Haur tipi bat zuri, zortzi behatzi amar ameka urte duzte, uste dut, amar urte hartio zeurik. Nola iten duzta kantiak? Be ez dakit bat, lehenik soindut bereziki bestek nola iten zituzten. Gautzite ugun, hori ugunetik ari da. Eta nola iten zuzten? Adibidez, izan da kantu egile famatu bat, guk ezautu duguna, gure demoran, etxaun irurikoa, eta haren kantu zomeit bagin azkien, ikasi gintien, norazpeit. Etzen turnodizka biziki guti, eta magnetofona ikono gutio, nahale ikasi gintien Agustxi Berua eta holako kantu batzu. Jo, diska aterea teatu zuten atxuliikin, atxuli barkosekoaekin. Eta behaz, gure aitzinekoak izan dituko, gure gu baino leheno asizienak. Eta fama ukamaitzuten, egan egitea jenderik ustatu zitzela. Eta behaz, besteri soindut biziki nola iten zuzten. Jo, soindut ere nola belokeko beneitanuek iten zituzten kantikak. Horri ere soindut. Eta, jo, ikasi ditut kantu hori guztiak. Memento atez, jamehar da, banazkien behar ba, iruehun kantu, txaharrak, txaharrak erten zinak, txinain txaharrak, baina kantu txaharrak deitzen zinak. Ikasi nituen 2000 pertsu, adibidez, sorlekoa eta ama, eta bo, eta, aitak eman zerautan, eta sotoko porra, eta horako handanat. Puf, pasione bat bezala. Ekarri bat, baduen, ekarri bat hortarat. Jo, hasi nintzen pianoan pixinua zerbaiten ikasten. Ez haundi ez biziki, baina ikasi nien, zeiska. Eta, hola, hasi niz. Entzeatut, eta entzeatut biziki, ene inguruko talde batean. Behiatzagazola, Lantziri, Joanes Borda, eta baginen hola, ospasei bat. Eta hor, entzeatut, ene lehenbiziko kantia. Alegera deitzen zen. Uztaitzeko talde bat baginduen mutatua eroatzen maginen kolizioa miziki, eta horre ateatzeko estakuru bat zen, antzerki eta kantu ekipa bat mutatu indien. Eta hortan alegera deitzen zen hori, eta herri-zerri pasatu indien, amak bat egiten, eta kantu bat egin nuen talde horren dako. Eta Frango erreusitua iduri zuen, eta hor konfiantza hartu nuen. Eta emeki konfiatxe hartu nintan, beti kasuinez besteak nola izien. Eta ondoti ere, soin dut beti, nola izien, etxamendu bat kantu egiten, nola izien. Hara, entako izan dira, irakasle, profesora bezala. Zinez, matematikako profesoraz elitzak esu, baina kantu egile baten, lanaz, biziki interesatua nintzen. Behaz, banuen interes bat hortako. Besteak nola ez ziren, jarri gehamatzela, entxeatutut ere kantiak. Jo, entxeatut ere, jendek bere hala berriz kantatzeko gizan egitea kantiak. Hori ere, hene burian da beti, kantua ditentuelaik nahi nuke jendek bere hala gogoan atxitzia, eta berriz kantatzia. Eta ez dut beste zerik. Jo, konbentzituan izo zehun iz, eta jendia orokozki artista dela. Zietenak hemen, multzoan, ziztelaik, artista zizte. Bakarka trompatzen alda, baina multzoain egana anitz eta importantzia badu. Hori da, demokrazia. Demokrazia indako behartak unatu, jende guziek behartura beren iritzia, beren ikusko moldia eman. Bon, eta
artista izaitia entako jori bezala da. Egan abita, jendia orokozki artista dela. Horta duzitaz kondua txizentut, gero baitu truka batzu, takit egan mehautanez hori bena, bon. Adibidez, debria ikusut kantua dezin bururatuz. Atzo jautsi dira gira herriko bestetara, atzo jautsi gira herriko bestetara. Bazen kantu, bazen kantu, atzo jautsi gira herriko bestetara, atzo jautsi gira plazako karrikara, behonika, mekanika. Hore, ikusten duzien? Behonika ekin ustartu ditut mekanika, ebe hene kantu hori atxikaziko du buruan jendeari itxura horrek. Behonika, mekanika. Eta on, ez da hori ez du neokantatu publikoan. Baina antxon ere, bada antxon bat, antxon ere, debruz ere, horri ere sartu dako debru posi bat, debruki posi bat, eta horrean kantien hedatzeko, kantin atxikazteko behar dira sartu horako, ez dakit nola ditzen diren literaturan horik, erdi kontrako gauza batzu zela. Bon. Haria galtzen nahi dut. Kantien itia. Ba, nola, entut dutan. Ah, horako zaitzen. Ba, hortan egan dut dena. Jo, nik egan mehautana, ni loriatzen ez kantari berriak entzuten duelaik. Kantu egile berriak entzuten duelaik. Eta nik uste, zietaik badira haidirak hortan, da, denak atzean zizte, beden itean dutzi hitzak, edo idilak emaiten ahal, gauza hontaz edo gauza hartaz. Hala? Hori egan behaut. Nik biziki kasu indut horri. Zer nahi saz, aize bizitzeko, behar da soin biziki bestiaken nola idien. Guaztian egan dut, hastetik, idekia behar da izan gauza guziri. Hetxea bali mazira, ez du balio. Hetxeak ez du fitxik emaiten, ene ustez. Jo, badira, guai zer nahi idia emaiten da, zer nahi zatak izan nola den. Guai dena libro da, gaitia, libro bizan dena. Baina, nik baitut, ene, sinesmenak baitut, ene, konbentzimenduak edo. Hala. Bon. Idekia entzatzen duzu, baina hori da, engaiamenduak du iten ere... Eh? Engaiatua. Ere. Bai. Ez da, idekiaren abakarrik. Ah. Ez dute bestek deliberatu, zuk zein entzinean. Ah. Besten sinuek deliberatu. Ba, idia da. Engaiamendu hori zer da hori hartaz? Ba, engaiamendua... Egia erran, galdea handia da, engaiamendua. Denak engaiatuak gira zerbaitetan, zer nahi zaz. Jendia engaiatzen da... Ez dakit, ez dut nik barnatu biziki hori. Ni entxeatzen iz, bertuarki, ene historioa bintzua gira, natural egoitia. Batzutan engaiatuan iz, beste batzutan iz, hainbeste engaiatua. Erran duzan, ahaldutan egiten dutela. Bon. Engaiamendua gauza ederra da. Baina engaiamendua ekartzen du ere nola bizi ziren, ze iragan izan duzun eta hori guztia bada engaiamenduan. Zer iso zauden, zer nahi duzun. Nik pentsatzen dut ez dola meritoik bate, lomerita, ez dut ala. Iten dut egiten dutena, higianka, eta engaiamendua, badira interesak ere, engaiamenduan. Interesak ere badira. Batzu egiatuko dira ezker alde, beste atzu eskuin alde, eta bakotxak batu bere ikusteko moldiak, bere interesak, interesa hori ikusteko moldia, eta, bon, jo, gure ene kantia, adibidez, erdien gehiatua da.
zenta nik ez dut kantatu sofritzen horakoz biziki. Sofritu dut, pusioat, benan, ez biziki. Nik indut placer ez gauza ederrak zelebratzeko. Hori, hori nahi nuen, eta jo, biztan dena, badira problemak presuen alde, eskual presuen alde indutan kantuetan, engeiatu niz, hori alde, biztan dena. Zeta jendutasunen alde, engeiatu aberintzan, bestalde. Jo, beste puntu batzutan, naturalki, aizan iz, eskualegen alde, engeiatuan esan bezala, hemen goa anitzen de bezala, gauza naturala da. Bakotxa bere eskualdeen alde izaitea. Horrek kontra direnak ere engaiatu dira. Engaiatu dira. Eta engainatuak, rangotan. Odean, kusazi, gauza ez dela haintximplia ere. Bon. Guaina, jo hauzi, main dauzit, ere aspaldiko kantu bat. Mila behatzi egun eta juten eta hemen sortzian ina. Erdu da, uita bi eta amazazpi antxu behoi urte. Emaen dut errepika eta kobla bat. Kantu hori inien, telebistan ikusi behinien, Amoko Kadiz. Amoko Kadiz eta itxasuntzia petrolaz kargatuik, mazutaz kargatuik, Bretaña bazterrean lehertzerat zoala, eta egia erran bizikik esatu nintzen. Ez dakit hola gertatu zen, eta behala konpaintu nuen, arraintzalek eta turismoako jendeak eta urteak galtzutela, afera horrekin, urtea du bi urte. Eta ez jarri pena hartu nien, eta bere ala inien kantu hau. Agur Bretainia, erreinu zaharra, aberri haurride, gu bezala preso. Agur Bretainia, zure zori gaitza, lohi beltzarekin zaitzu saminduko. Zure nortasuna, Bretoini zaitea, dirudun ondiek, badakite zerbait, bainan joko zikina, lehertzen danuma. Zoindatu behar dute dena, bihar zerri zanen da gizona. Zoindatu behar dute dena, bihar zerri zanen da gizona. Guai emanen dugu, kantua denek zautzu zin hain, txeo, nik aspaldi ikasiut, hau. Maria Solt eta Kastero, pixka, kamiatuko du, registra, suberoari hori itiko, eta suberoko persulari eta kantari famatuak, etxahu bako sekoa, biztan dena, horta ikasiko gira. Gero izan dira beste persulari eta kantu hile frango, Beinat Magdo ere, bakosiko zen. Ligetx, ez dut uste, Larrañiko. Eta izan dut uste, pesuari handiak. Horrean hori duzi, lehenbiziko horri aldean, Maria Solt eta Kastero. Irriteko kantua da, arraileri askoa. Baina ikusten da, etxaun zaharrak, Hemen etzigarre mendeko, azkeneko urtetan sortua zen, eta
Pintu biziki kantu erra dakizien bezala. Eta konparatzen dute anitzek frantses olerkari haundienarekin bezala. Itxahun, topet itxahun, bez. Harin horretan, eta erakusteko, kantu xaharrak behar tigula aztertu, ikertu, ikasi, eta hedatu. Zuenta badira pieza, iziarri pieza ederrak. Maria solte eta kastero, bi amoro, zahabero, iru hoge, aman aurteta, hartu die amorio, kastero de nostu denio, Maria solte zarri kampo, Maria solto amigarez, izorra de labendurez. Barnez bordako handeria, kontsolatu du erranez. Emazte zaharri gokokibuz, agitzen ez erranez. Chante Bai, eman genezake berdin, izpitu berdinean egoiteko, aukten omen, kantia, biharren horri aldean da, eta hori eman genien talde batek, multzo batek, zazpiri bai, kusgarrian. Airia sugurotaga da, eta koblan izari nitien bersu batzu, jendia pixkat irrena azteko. Aurten omen bildotx amerke, bildotx jale kalan nahi dute. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Eletan Santa Catalina, hango estatu antoenan segina. La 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 la, la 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 la. Zure bizkarra zoikilika, ezkon berriz irela marka. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Parketa ongi estalia, ikusi nainoke barnia. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Bertzenak nahi ditu erdizka, baina berean ez ataka. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Oinara kantuz goizardiko, ez nahi beren ikusiko. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Mahain gainean ziripotak,
ez itazke hain urrun bozak. La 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 la, la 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 la, la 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 la, tra la la la, la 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 la, la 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 la. Ba, behaute gant, zeino, kertsu hori gitean, hola, jitzaltan bururat, bertzenak nahi ditu erdizka, baina berean ez ataka. Eta hori etxamendik eman zautan, eina du etxamendik idila. Errantzien, etxamendik errantzien, figura hona eta, eta antzerkilari lehena. Ba, jolatxu jende atzu, nahi likitsi, bestenak erdizka, eta behenak osoik. Ordean, hain nimen, zer nahi du gizon horrek. Eta hara, bertzena nahi du erdizka, baina berean ez ataka. Hara, hor sartut, kantu hortan. Bo, besteik zer egan ezake. Nola, eta bizi izan dutan kantu gintza. Bo, nisan zau handiak handut. Normalki, bakarrik erdi unaniz, usteut, haltxeu, kantu iteko, kantu zomeiten iteko, kantu mota baten iteko. Bara, bakizi eskual literaturare, biziki edatia dela, badela aniz molde eskual literaturan ere, eta olerki gintzan ere. Horrean, fite konpaitut, enila aski bozik, kantari humat ziteko, zeta kantu zama okaiteko, behar zu boza, behar da kantari ona izan, ikusten duzi, Etxamendi zer izan den, Lajalde izua zer izan den, Martikoena zer den, Michele Txuehi zer den, Peio eta Pantsua nolako diren, behar da boza, kan. Ta ni eskat, eskasa ire gelitu nizu alde hortai. Eta behar da biziki eskas ere, eta ordean, fite kompretut, joen hila, joaitia, dugu osoko batzu itxeka, eta hori eri esker, edatu dira nekantiak. Bereziki, Pantsua eta Pei hori esker, edatu dira, kantu behienak. Eta bestaldean ere, hola ikasi duzte, bestaldeko eskolegi parte hortan, hola ikasi duzte gauzak. Hornik, ukandutan, ahakastan ezak erramena, jalgitze gehiena okantara kantuan ez bainiz hainbestea izan. Izan da ikusgarriak mutatu ditugulakoan gaurek, lehena Zazpiribai, biharena Ortziken, eta azkena kantabi, eta bi kantu, kantabi deitua. Eta bereziki bestalerdian sistematikoki aldeat bezala asteusiz, ari nintzen, bestek neok kantatu nahi itzilaik. Heldu eta Franco hil eta gitu eta amostetik hemezortzi latonek hartio. Izan zen alako librantxa bat bezala, Franco hil eta pentsa, ordukzien azteko. Baina kantari Franco lete, lertsundi eta horik etzien menturatzen, Lourdes eta etzien hanbat menturatzen, Oskar bideoa zen. Oskorri hak beti segitu du, guti gora bera. Etzien hainbeste joiten kantaldi eta atzeren, eta kantaldien muntatzaleak guti edo askin otuak baitziren politika bati. Izan dain, horria bazen, demora hartan herri bat asuna, ero izan zain BNB, edo ez dakitze zela. Eta horrean, etziren, etzuten nahi, sobera alderdik hartu, eta konpentziko da, bakotxak bere ideia izan du. Aski libre ibili da kantari bakotxa, hori nik lekukotasun hori dut. Eta gu ziarrik ontegin den, zen eta ez ginen biziki galdeik, kantuzatzea biteko. Eta paradaz baliatu gira, hor gu esilua iteko, hor sartzeko sistema horretan. Izan nahi, sesta hor, ala Dolostia, ala Tolosa, ala, ez dakit nun, nik kantatut hori, ez dakit berroi eta hamar lekutan. Besteraz, ez behinien kantatzeko peilik. Behaz hori, geho kantu gintza da pixkat teatroa bezala,
badira errepikak, jo behar da errepiketat, eta ikasten da hortan ez, eta behar da nahikaria behar da, egia mendua behar da, nahikaria behar da, eta behar da espiritu politikoa izan, nola da hori, pepera mendu edo, politikoa izan, bestekin aixari lanian, eta hola. Bo, ara, horrean, ni pleatuniz, pleatuniz, ba, ez bine beti emeiak pleatzeko. Na, pleatuniz beharra hola bitzen. Beste naz, denak hauste gintien. Aixen zen denen haustia, nagio segideak ditzen, gauzutan. Hala, zen aldean, pleatu zira, zeiten gati, pleatu zira. Pleatze hori da, funtsian txekatzen zinina. Pleatu zira, nahi betzinez zeitetan teldu. Zazpiribai adibidez, zer zen elguria Zazpiribai muntatu zilaik? Zazpiribai muntatu duraik, erdi ados ginen gure artean, baginen amara dutzenat, kantari, iria desberdinekoak. Zazpiribai egin nahi ginen gauza eder bat muntatu. Eskual gaiekin. Eskual, euskal gaiekin izan ziten edo zoen motakoak, lanekoak, edo jostatzeko, edo bizitzeko gai frango, baziren. Nahi gindu gauza eder bat, gauza atsegin bat, denderi gustatuko zitzoran. Gauza artistikoa degin, dendek ikusi atzutena, ordu arte ikusi atzutena, eta behaz lantu gintien argiak, lantu gintien sonorizazioa, eta hori guztiak taula gainean egiteko moldia, eta hortan laundu zakuten anitz lehtsundi letek eta lugdesek, biztan dena horik ofizioa baitzuten, bazuten anik ofizioa. Behaz, nahi gindien zerbait eder. Nahi gindien eskaldurri erakutsi gure kultura ez dela noa nahikoa. Gauza ederrak egitea posible zila. Multzuan, taldeka, multzuan. Eta usteo errezitu ginila. Adibidez, Baionan, Baionan eman ginen Zazpiribai teatro guzia betia zen. Eta teatroa bestalde, bazien beste berreun jende kanpoan sartzen aletzinak. Eta horretzen iz, telefonatu zatela neskatu batek, botiko batek, ez dintz horretzen txusen, dortzen. Eta noitek gantzako, askuzi telefonatzia omize bazk, aidalanean, bagola, eta askuzi, eta kanin eskatu bat, erantzien, qu'est-ce que c'est ce bordel? On peut pas rentrer, ça y a pas assez de place. Nola, comment vous allez faire la publicité pour ça? Ah, d'accord, écoutez, là, je suis au travail, moi. Vous n'avez qu'à voir avec d'autres personnes. Faut la tourner antique. Na, Barnes, on s'est content d'insan, c'est taï. Écoutez, il y a une théâtre où c'est métier cela. T'as aussi un théâtre qui s'est dit, ça se pinta, mais on t'a imaginé. Mais il y a un théâtre. Eta berreun bat jende kanpoan ezin txartuz, guetako zeitzen. Eta jendea loriatu zen. Egia da, angindula gurekin ugutz roblez, baitaki jendean egin azten. Eta, bo, siahiko, bora. Ezautzutut memento unak, balio du, balio zien, kantu sailian izaitia. Eta barnatut eskualegiain arazo frango, eta jende difentak usitut, eta dakizien bezala diferentzia, gure arteko diferentzietan da aberastasuna. Diferenteak gilakoan, eta aniz gilakoan diferentak, gira zinez aberatsak. Hala, bon, hori ikasi dut, ez benakin hori ikasi dut, aniz gauza elgarrek gilako lanean. Zera, baina ez, betoz, bon. Ulek dezakon, gu, eta azpegira, aspaldiko egitea, nesain aspaldiko, betoz, aldatu, egan duzu, mohimendua sortzia zela helburia, oizten egan duzu, izatea, eta zer zen mohitu nahi zinut hori, mundu hori nolakoa zen? Zeta, ziba zinuten... Gure demorako mundia, gu hasi indelaik, mundia nolakoa zen. Zeren aldatzeko mohitzen zinezten, hori moro? Gai hori behitzen? Hala ez, eh? Gaia hori zen, zien gaia, bizantat. Nahi gintu gauza kambiatu. Eta ze, zer zen hori? Gauza guziak. Gauza guziak nahi gintu kambiatu.
Bon, nahi nuen kantatzeko moldia, manera, kambiatu. Kambiatu, puskat, beden. Nolako zen, naudian, kambiatu nahi zen, nolako zen? Nolako zen. Puskat, bo, oroar, aski geldia zen, geldia, beti berdina, eta movimendu falta zien, gara eta beti kantu bertsuak entzute gintuen, kantu berdintsuak, eta nahi gintuen kantu berriak sortu. Nahi gintuen eskolegi idilikoatik ateatu. Eskolegi idilikoak antatzen zen. Egan eta biziki edera, biziki charmanta eta mendiak eta itxasuak eta neskatu ederrak eta gizon ederrak eta pilotari famat haundiak eta horako beti folklorik. Folklorikoa. Ba, folklorikoa. Naiz ni folklorean alderin naiz ere. Puska bat. Eta behar da, folklorea dela eletako lehen biziko irikitzen den lehioa. Eta gehoi behar da, ato, izan dena. Ez da, hori gelditu behar. Beran, nik erran zake, sobera berdina ikustenien. Monolitikoa erran zake, beti berdintzu zen eskolegi bat. Hori guzia nahi ginen kambiatu. Nahi ni kambiatu biztan dena kulturan, kantu gintzan, pertsularien moldiare nahi ginen kambiatu, ez du errausitu, nahi zuai baden kambiamendu. Baina teatroa zen, zenta teatroan ibili gira, ikusten ibili gira, nola ez ziren teatrolariak. Eta biziki gauza errak egiten zituzten, guetako, demora hartan, janik. Eta bazen hiruak bat ziren eskualde hortan. Eta bazen eretako taldea, azparneko talde bat. Eta baziren bostosei talde, ari zirenak fango zerioski. Salak betetzen zuzten. Jendia uzkaitzen irriz, uzkalazten irriz. Bon, horrean, teatuan ez ginen kapablek zerbait kabiatzeko. Baina beste gauzetan, nahi gintuen ideiak eman ere zer nahi dan, fitxik ezakin, da. Lauantxean berdin, lauantxe batzela behitu, behatzila ofizialeak behitu, dena behatzela behitu. Eskolegi berri bat nahi ginen, azkenean hori zen. Edo zoi gizetak, gauza berri bat. Gu ez ginen moimendiaen kontra, behatzen moimendia soktu, moimendia behatzen gauzetan, behatzen aldaketa behatzen, gauza frangotan. Gero, guta astrofatu ziren hor eta eskuindak handana eta eganez anarchistak indela, revoluzioner eta revoluzioner po 4 zu eta hola. Enbata zikina eta zer nahi erraiten zuten gue kontra. Baina guk baginakin aitzinea tolariko zila eta futitze ginen azkenean. Guk baginakin guk zena ginen egin eta ite ginen. Eta bestek nahi zutena erran. Jo, sobera gora hartu zutelaik mintzatzen ginen, ma. Ginen uste, paper zomedi hortzen ginen, hola, berdin. Eta errespetean atxitzeko aferak behartzen. Baina, ukantu kontrako frango. Ez zuten nahi kambiatu, nahi zuten berenpeko atxiki, ez bakarri deputatiak, baina ez senatuak, baina bazien, funtzionariak eta bazien etxalde batzutako jendiak eta bazen orotaik, bazuten jende frango alde zutena. Hori deitzen dute kasik eta beste jendia dinak, gana egita alienatuak dinak, alienatuak ziren. Zuten bisosen jakitetea bezik eta bintzozien beste beno goro. Hala, bo, beste talde organizatu bezala. Elizak grazia una itetzaukun gehienetan. Ez autu dugu bat edo beste, apez bat edo beste. Hori, eta biziki. Etzena batek guekin ados, berdin kontrabitzen. Todona paleo mirian, bultxean, tia. Oaitzen ez. Eta, behaz, Elizak jale, baitzakien erilizak laikoak indela, laiko gisa jokatu nahi gindela.
uste behar ba hori ere badela, bazela. Na, Elizak gazia ona egin zaukun, egin eta nik ez dut hori txapen txar, txar hondi, bate. Gobernadoren karikako kanturi? Gobernadoren karikako kanturi? Ez dakit hori, ez du zari. Ez. Bo, kantua dinien, eta apespikiak, apespiko batek, sarrazi zilaik poliza Baionako katedralean, hango ieslari gozik egeberari erkentzeko, jendia putitzen zer gauza hori dut gehienetan. Mailan gauza hori baziren, eta Baionan bazer mohimendu buska bat horrekin. Eta behaz, egin nien kantua tortaz, lazutzeko agertu, zenta ezpini nahi eskandalaik geratu. Ez dut sekuran kantazi, ez kantatu, ez pinu nahi, zenta pentsatzen nien jendia atzela behar ba aski ontzia, gauza kantu horrek konpritzeko. Horatzen kantua. Gobernadoren karrika hortan. Zaltzen duki. Hemen duz lehenziko kobla akarri. Eta hori ginen, egun batez zintzen xilardegi, famatuak gure txat, afaiteat, emaztiaikin. Eta, bueno, hortik fite, ahastatu zuten, usteo montzorekin, eta beste ieslari andana bat, ahastatu zuten, eta gaizki zarriot. Eta afaiten izan zen goitxean, gu gomitatu ginen, eta gazte gomitatu ginen. Eta jo, antik sortzioen egurien, preso zen izan. Hola, hortik, hor behar da sartu. Horik jo, dena hau txigabe. Hini txoilea do. Ah, txoilea. Gobernadoren karrika hortan, apez buruen biltzarra, manamenduak hortik baitira, eltzen barropietara. Euskaldunetaz ongi hasiak, hasiak eta ohoratua. Xehearekin larria ere, bilduz berdin sakelara. Pobrearen iesleku dela Eliza. Apez burue jokoa zoen bortitza. Hala, hola, iturri hortai doa ere segida. Ba, fago gorra da. Kiskila rezake erra, mena, zelta realitatea hola segintzen baginuen. Manezan, demura hartako frango bortitza zen. Huai kanta diteke aire iso duena, bon. Hori, bako txain iditzia da, bako txain kursboldia. Egia da, sakatu dugula, ba. Pentsatzen dut adibidez eta niko badira kontradikzioak ere, gure historioan. Adibidez, senpertak batzuk aldeinik, duak inden senperea kantatzeat, senpereko laku horren kontra. Laku etzen ina, baina lurrak bazien saltzen ari edo saldu beharrak, eta lur horien jabe batzuek
biek galdetzakute inoiteko kantaldi baten iteat, senpereat, joan ginen, eta sakatu ginen. Eta sakatu ginen gure kantikin, kantu izan. Eta ordean bazen, hau zapesa zer ez dakit noa. Eta antzia behin. Kami. Kami izan hau zapesa. Eta bo, zute bate untsa hartu gure kantaldia, biztan dena. Ja, guke, bude pase le borne, eta erantzakuten atxo atzokan. Eta, haide, ebezu, onde pase le borne. Ez ginen bihurtzen gu. Uste ginen nire reitean, aizien reiteaz, nire betati arrezen. Baina egia da, hartu dugula urtiko handanat. Jo, Beskoitzen. Egun bat egin bi izan, Beskoitzen nintzauzkun kantaldi tiranda, hobie bukazela gehen. Bo, eta utzi inti niteat, eta lotiatzen. He, gerlaina zutela, 39 gahantzen. Eta, bo, dakor, lager, nu, nepapu lager, entoso. Eta, ordean, nola, bo, sala hortako bortak burdinazko zien, besua sartu zinan, eta nik inien, eta bere ala, besua harrapatuko dakoatik, borta berriz ez dian. Eta tiatu nien bortagoa, eta kolpatu nien hemen zaharraztan, eta beso guzia. Gure provokatzea gina zen. Eta hori zela hau zuitea, defendiatu ginen. Ahal bezala. Eintu guziak zira hain jarbi, ere. Garda. Baina ez du makur haundi haundi egiz. Zena izaz, bortzatzen hau hauzitegiak hor dira, zei problema hori bada. Uste duzi, paiseko hori bezala, hauzitegiak hor dira. Bor. Guai, berdin, galde inoa nahi hauzi egin, galde erdi kokin bat, takit, abehaztu ginez, kantiaikin, edo balia lako. Bendiko morda ze kanietara egin ziruen. Jeden lako hori itakundu abehaztinean, biziki. Abehaztia. Eta prezeski, bendiko bordaz galde indo. Ah. Oare soz historia bita. Bendiko bordaz, ze kanietara tintzinean. Ura, bendiko bordaz, guai, elduzat. Mendiko borda inien, zer eta gure herrian, uketan, urkuit, frantzesez. Ikusi nien egun batez, kantatzea da nintzen, bizkairat. Ikusi nien, eta ke aldu bat, barrandegia deitzen zen etxeain gurean. Barrandegia. Eta gelditu nintzen, eta gazinatu nintzen, ze pasatzen zen. Behaz, uketa barrandegia deitia, saldia izan da, sehik tala lurrekin, Marokan egon zango beltzati. Egan zuten abokata zela, ez dakit zertzela. Eta Lapurtak etxe bat zen, amazen etxe bat, barrandeia izena, molde ederrekoa, salgu, teilatia, lehagin azien. Arrainatzeko prestzen etxe gua. Neok ezin arrainatu, bildozerrekin botatu zuten lurrea dena, eman zuten eta mazuta eman zuten, mazutaz ito zuten, eta su eman. Eta behaz urketa barandeia hola desinda. Etxe hori ikusi dut, parte ikusi dut desiten. Gio gazinatu ni, ze pasatu zen, auta gua, eta hola. Bon, egia erran, bazien erosliak bestalde. Etxea txiko baitzuten, segurazki. Baina, laulari batzuk, edo batek, edo biek, dena intzuten, jende horik ez eosteko etxe hori. Hora, ikusten duzi, ze kontradiktune badien. Laulari mundu politortan ere, ze kontradiktune badien. Eta, ara, behaz, nik hori bizi izan dut, zenta ni partalier nintzen, zelako, barrandeia hori, horren partea erosteko. Eta bizi izan dut, behaz, historio hori, zaferra ikido, zaferra zer horien. Ez txau eiko aferak, eh? Horia, badu, eta barrote aferra horre. Hala. Orduko zaferrak erantzaukun, gu ez gindela, aski abehatsak, ez gindela, unetepa, haze, kontable, ozak itzolako zer, ahantzio hori. Solvable. Eh? Solvable. Ui, solvable, hori. Unetepa, haze, solvable, hor, plantatzeko, alta baginen hiru.
Na, ez zen posible. Hala. Kabea saldu zuten, marokano batzueri, ez pitzien horrai, etzien horrai, etzien pobriak azteko. Marokano horrek zein du, lur hori etxea behaz dezin du, eta lur hori eta guzitan, hintu bospasai zazpi etxe. Behaz, etxe iteko saldu dira, lur hori guziak. Hala. Hala, hori urketa, bahan deia. Maison, bahan deia, urkuit, 64-990. Hala, hori da. Hori gertatu da. Eta horgo semia, horgo ondoren goa, eritu eta hiltzen, hilda hermeru bate magnean. Zer da, utzi zuten jale, sistema demokratikoak utzi zuen, gizon hori, etxetik hermeru baten emaiteat, auzoko pentsio batetat, eta han biltzen zen hermiliaen magneat, estalgi batzuen magneat, eta han hilda gizon hori. Hala. Horgo, segida ziena. Jo, nola pastu den, paperak nola intzuzten eta hori iztak ipitzu. Zer nahi ziak itia. Beraz, ere kantia, mendiko borda, hortik heldu da. Jo, kantu hileatek ez du xuxen hartzen gaia gertatu duena ekin. Baina itxuraka sartzen da gai batean. Eta hor biztan dena, lurrain afera da. Egan nahi bita. Egan nahi bita kantu hortan, nahi ukan dut... Ez dakit, zan dugu hori? Hau, zan dugu. Azken urri handian. Hordian, kantu hortan ezarriut eta ideia ezarriut, be, lurra, enezake erra, sakratia dela, bena, sakratia beno gehiago kasi, zendako, behar da esplikazioa eman, zenta lurra da biziaren bizia. Bizia nuntik abiatzen da, lugetik abiatzen da. Lugetik eta airetik eta biztan dena. Baina, bon. Baina, egiten atzizte jakintatian urrun, jakintzan urrun, be, lurra bizian txainale da. Bizian sinonimo bezala da. Eta hodean, nik hori nahi ukandut mahkatu. Eta kantia, hau da. Kantia frango lantu nien, eman nien biziki demora egiten, eta Franco jeusitu nien. Bon. Erran dezaun, aski kontean izala, kantu horren, kantu hortaz. Na, itxurak azarri hurt, historia. Deio gigorria, mendiko borda esaltzeko, behar bazen diru, jarba zuela laguntzeko. Baina ez dira hortarik ari, notario eta agentzia, ez ere horrek asetzen promotoren gozea. Betonez kargatuko dituzte gure bazterrak, eta bankoak hantuko bere kondu ederra. Hotelarre eta borda beti hortik hasten da, behin saldua saldu beti kotzat galdu. Peñoki gorria eta etxetega. Eta abar. Bon, hala, eta... Zera, eta kantu erreusitu bat, biegen aldia gaiten duzula, zer da kantu erreusitu bat? Kantu erreusitu bat... Konten dizaitia. Kantu erreusitu bat, jendek untxar hartzen bali baute, gai zail bat, gai difizil bat, zail bat, hau jala da, gai zaila da, zeta, tuzi efini, hemen, laboraria bazizte zomeit, ez dakit. Zomeit bazizte. Badira honoa. Gogoetak untza egiten altuzi, zen aixaz, nik inatut parte antxu finiut, ene gogoetan, ene zera, itzulia antxu finiut. Nagizi eskolegian, biziki goretsi dugu prima...
prima no premutza do premu premu setia sandal di son e sandal e master hola hori prima fitxiket tugu fitxiket Benan, hor, behar da, untxakasuin, badira teoria frango horren ingurian, gauza horren ingurian. Eta ere ustez, gai zaila da, Bahemengo, eta izan da Gipuzkoan, da Nafarroan, eta eskolegi guzian, eta nik uste gai zaila da ere Landesetan eta beste nunai. Heldu bita, gehiengoak balimatu eskubide guziak, gehienak balimatu, eta bestiek aize gutio bali maute, ez bali maute hastetik instalatzeko dretxoik, iman dezaun, eta Koruñan, eta zoin da herri hori hor. Galizian, dute emezela, Galizian ez baita batean emezela. Eh? Han biziki partikatu dute, eta hemen ez da partikatu. Eta hoi ez partikatziain ondorioz, badira anitze txe segidai gabe, eta soluzione bakarra dute, ahalik gehiena duenak erostea. Heldu eta beti haunditzia, arteko etxalde bat zirelaik, haunditu behaute, obligatzea dira haunditzeat. Na, haunditzean behaute lehen, haunditze horren karga jasaiteko, leherrin behaute. Eta hiutan egotetan ospitalean dira. Edo leheno, edo hotik bite. Ordean, hor behar da ikusi, laurarik boza altxatzen dutela fiekki, lautza gehiago ukaiteko, ez da giz ze moldetan, eniz gogorla mendian, ono, azteko, eta... Bena, balakike, badela hor indar bat iteko, lauran txain egiazko segida, zeriteko segitzeko. Hala. Ez dakitu, ez dut behar behar nuntza espikatu. Jo, eriz, espikatzalea handi eta ike, eh? Ordean, konpogenteko zi, bera bada problema handia. Eta nik uste dut, problema hori eskolegian badela, janik nuntza. Eta behar gite, ni bezala beste fango. Erremedioa zer den, erremedioa lagundu behar da. Fenomeno hori behar da, batetik bestea pasatze hori behar da, anitz gehiago lagundu. Bor. Guai, eman dezaun, hamarrak eta laude, bada galdei, geruke nahi, neho joan nahi etxeat, nik agapostuik eman gabe. Zenta, izituik edo. Zenta, agapostu maite bakit, xuxen edo bako, ez dakit, bena. Ara, betoko da, galdea. Aba? Itzako komplementu duzu nola egiten duzuzun, baina airia nola egiten duzuzun. Ah, airia. Airiak iten aldira, lehemizkoik eta aize nik egituztameno ederro iten aldira. Nik egin ditut kantu batzu, aire batzu bestea baino ederro. Na, biziki demora maitzen dut historia horretan, airia moldatzen. Zenta airia moldatzeko, lehenik baut aniz aire ere zerain, ene diskoa emarnean, ene ordenailua emarnean, baut, buruko ordenailuan, aniz, edo zoi botetaik. Berdintzaut eta eskualdun, frantxez, espainol, errandut bestean, janik hori. Eta, hori, nola iten dutan. Hartzen dut gitarra, eta inala txutzen akordatzen dut. Eta, guai beno oikio, gaur ezputu da izin dinal. Bena, ez da hene falta, gitarra hene falta da. Eh? Ez du nahi pleatu, nik nahi duta deat. Bon. Eniz tematuko. Behar da ideki egon ere. Besteraz, hau txikot. Besteraz, hau txikot, kogda. Kogda, hau txikot. Aiz hitzen, nutri, aldiot. Nahi di susen du oikio, eta hau txitzen kogda. Horrean, bon. Horrean, aire hainako, gitarra joazten dut, zomeit akorde iten dut. Isiltasun handi baten ondutik. Hamba gaizto emaztiak kolierak kunkitzen baditu edo. Ez du hunkioak fitxik, ez kuliera, ez galitik, ez basoik, ez... Behar da isiltasun osoa. Hara, eta horrean akordeat joitean, puu,
iduridu hamar akordio egiten duztala. Baino diotzen, iduridu hamar badila. Iduridu hamar soka pizten dila. Koloretan gainat, batzu din, bola. Edo pianoan, fenomeno berdino, batzutan pianoan serioso edo, hola. Hau, mendiko borda, pianoan inada, pianoan, sortu zetan airia. Jo, jakin hauze, nien izbate musikaria, musika baiteut. Zik denek bezala, zik bazitemen musikariak, nien izala. Na, musika iziari maiteut. Behar ba musikariak beno gehiago, behar ba. Hortako zerraiten dut ere batzutan, gue musikari frango, estila musikariak. Kurtzen duzien, noarte joiten izan. Zeren eta gitarra joile frangok ez dakite arpesen egiten. Eta Schuberoko kantiak emaiteko, adibidez, edo beste kantuat, behar da, baitiz bada, jakin, arpesen egiten. Ba, erain dauzit, guti hora, nien izka paule egiteko. Baina, hau, zerain dauzit, nola, zer den arpesa bat. Da, de... Akoseko apesak dira oro manesak du di du di du da da a da di di da da di di da do di di da do yo di du di du di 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 ta bakxi bestitzen dute akorde batzuk arpez deitzen dira hori frantzesez eskola ez dakit nola gaiten den bon bestimendia da bestitzen ez dakite aski joiten dute bakarrik airea eta doiduia abia men bat, eta bestitzia ez dakite iten. Bistan dena bakitela guaiko gazte horiek eta gehiokuek, eta gitarista hunde bakitela horren egiten. Baina faltatugu gure kantien lautzeko, eta bereziki lehenko kantien lautzeko, etxahunen kantiak eta etxahun boda zarre, etxahun bestia bakoxe, edo Josi Jaren kantiak, txamendeginak, ez dakin horrenak, eta hori atzulutuki, eta nik gaiten dut, gero eta hio gaiten dut hori. Nahi nuke musikariak entzun ezaten zehkten dutan. Ho, manesik hori ezten dik, hau, hau, ezten dik, hau. Eta benak bakia. Zoi lapore, gaur berian ditzen dian. Ea, manes, eta hori egandok, eta. Ba, txekat, ba, beha, hau emeki. Emeki hago, nik badia basoa hemen finitzeko lehenik, heldu nuk telefonoat behala. Bala, hola, pasatzen dago bizia. Bizi buskat. Horrean, zertzen... Galdera. Airea nola egiten duzu. Ba, apesik egin. Akorde bat aik azten niz, akorde bat, edo bigea egiten dut, eta horrek, esatzen daut, buriak kasi sultan bezala. Eta gio, entxeatzen dut doinuak, eta doinu hori jatzen dakot behala, hitz gako batzu, hitz batzu, sartzen ditut. Eta emeki beten iz, kasik itxun mandoka bezala, itxun mandoka akzu zer den, itxun mandoka bezala beten iz, emeki, eta lehen lerroa inautela, Vitoria, irazi diat, lehen lerroa. Gioetan dut, biharren lerroa. Tio ikusten dut, lehen da biharrena, untsai beten dinez. Hola, itxun mandoka beten iz. Hori, denek iten alduzi. Eta badira biziki gauza politak ateratzen dinak, eta nor nahi egin dutan. Jola iten dut, gero entzatzen iz hitzak inala susenak izan diten, ideia entzut galdu behar kantia itean, izan dena, kantiain ideia nagusia behar du behala sesitu jendeak, kantariak, kantu ikasi nahi duenak. Eta hola, behauzi entzatu etxean eta ahaldinak. Oi, eta Salvadorek eta ipatzen baitu duaina eta lana. Eta zu, untxako baitu bali bat, bozik ez duzu, eta guai egin zu, etzila musikaria, eta alere, izan zira, baina eskola gora ezagutzen duguna. Orduan, egin nahi du, hain izlan egin duzula edo? Boa, xantza izi harri haukan dut. Xantza? Memento unien gertatu. Memento unien. Eta epoka, eta demora unien. Eta hauzik fundatuko, adibidez. Adibidez. Urteatzen zitekin da, kanboa kantatzeat. Kanboa, ez dakit noen dako zen.
presoak edo ezta ikastolak edo zeit gure gauzenako. Ta antik hilakoan jaustegina kanboko ostatu aterat. Café de Pirene edo bada horako zeit. Eta nausiak etzin bate baginden amak amo sartu ginenan. Etzin bate meia lari atzeko gau erdi zen, hola. Eta jale sartzen gira, ez ginen fitxik egateko, egizatekoik, gu gosiak ginen zakura bezala. Eta jale eatea manatzen dugu, kaiten dugu eateat. Hastegirak altuz, bakit etxamendi antzela, ainaldu etxamendi antzela, bakit lahal altzela, ainaldu lahal altzela guekin, eta bakit ginen beste handenat, labi girin txemia eta bobo, multa bai. Eta hain zen gure kantaldi tipi hori ostatukoa, hain zen bolita, nun ezautzen ez ginen gizon batek, eri batek, han ankur zen batek, zutitu zen, gintzen eta zereat, eta kontua, ha, kontua ja gintzen, harek batu zen gure afera hozea, helduita, hama hama bost sandwich, errak, eta hama bost basoano, ezautzen ez ginen gizon batek, bon, hola, hola pastu zen, eta gio, erranginako nausiari, erranginako, bo, guai, jume hartu, izan dira sartuan, ez. Jo, nausia bat uzalkun biaren itzulia. Zenta, ahalgi haukantzien, guri izan, gana, ala, zukutzen, zukutzen, zanen, plena, ez da, posible, ez da, fupatu, za. Bala, hori, ikus, ezautu dugu, eta beste hau fango, berriki, duriane gazi intzala, kanpo zaren dute, ostatutik, beste hilpalau lagunekin, egan ez, ez da posible, Durianik gazi, Elizako bidian, ezke, hor bidian, kanpo zagin dute, egan ez, egan dako behar, ze, gu kanpoa zarriko dituk, na, gu hemen guak dituk, klientak dituk, Durianik gazi aspaldian. Ue, ba, da, me, zile bar, retenu par une familia izi. La familia zete 3 o 4, ikusi gintien, loktien. Gu baginden bost, ene otuan bost baginden, ara, bost baginden, eta, gu errepsatu gintien, hiru jendetako familiak hartiazin ostatu guzia betako. Eta jolako, ez du derail beti, guk bizi errapastu dugu, eta ez gini beste txikatzen, muntzian. Zenta bizi erra behar da txikatu, hori biziki importanta da. Bizi edera behar da sekatu. Eta ez miseria bizia, eta ez... Ez sofrikaria. Hospitaliane, lehenbiziko egin bidi haute, bada paper bat, gaxik miliun bat horri aldetan eta tiatia dena, enprimatia dena, lehenbiziko lana hospitale batean, da sofrikarioan kentzia. Dari untsak konteniz, paper hori baitut, eta biziki importanta bita. Sofrikarioan kentzia. Jendeak ez du, aski sofritzen du, behel anian eta bide, beste historiotan. Sofrikarioek ez. Hala, bon. Hori gora. Beaz, egan dut, nik xantza okan dut. Jo, xikatzen nien, nuntik behar nien pasatu, eh? Xantza nik irukaiteko. Behar da provokatu. Behar da provokatu, ba. Provokatu behar da xantza, ba. Beste galdeik ez da? Hale, bain du. Azken bat, adoran. Eta batik nahi du kantu bat. Enio bidegorri. Esplikazu lehenik kantu hori zerden. Azken kantu bat. Azken bat. Azken horri aldean bain dugu enio bidegorri. Azkenean, ene familiako historio bat da. Puxina da aldatu gutana, zenta ni nahi bere izena zarri eskandala izan mitzen. Horrean, nik anai izenat, zenbat Leon izena zien, traktoraikin hiltzen, lanena eta izelaik. Oteka doa izelaik, ote biltzea doa izelaik. Eta holak suertatu, bide bazterrean errota sartu ziren argoila batean, eta hamasek ganibo bat, eta aztakitze. Eta hortan behaz hiltzen seko. Eorazen, hoita zazpi hilaite Algerian, Tebezako eskualdean, izan lan izleko hartan. Tebezako eskualdean izan zen, leku egoala zen, han etzien pitzik ukan,
Ta etxea jintzen, da handik hiru hilaite murian edo hola, zendu zen gaizua. Bon, hata zina da kantu hori. Jakinduka berria, eina bide gorri hildela. Atzo dena irria, nor gerraregun hilentzela. Lurreko itzulia, arek egin, loreak bezala. Etzian aberatza, etzian pobrea, baina naren bihotza, zeurrezko kalitza. Etzian aberatza, etzian pobrea, baina naren bihotza, zeurrezko galitza. Gurekin herri zerri, festan zibilu fauta. Elizako kantia baitu kaide derrak. Nik nahenik egin ederro. Iten eta. Horiuk pretenzionia, ambizionia, eta... Era... Gio, bakik Elizaz badiat... Nahi baka nekik gaue. Bada zerbait, eta... Kambiatzen duk, poskinoat, aldatzen duk, moldatzen duk. Ena hori, petsatzen da Elizako kantiriteko, badala hono zomei debora. Zenta, ene buria aski gazte senditzen diat, hono? Eman dezan, berreita zortzi amarr urtetan bezala. Eta juten da amor zurte datut. Beraz, errespetia zor datazie hemen denek. Ara, eta... Bon, galde horri, postia beteko, etxatak... Tukandia demei jaiteko, etxatak bai... Galdera bat zeite, markatu, eta... Zei kantari gazteak maite dituzu? Eh? Kantari gazteak? Ba, bata ez. Maite dituzun edo zoin? Kritikoa naiz gauza hauzikin. Gauza guziki kritikoa naiz. Gazteekin merezin. Baina baikor zeiteko, pozitib zeiteko, horok horki ba, alderiz. Segida bat dira. Gero musika aldetik, eniz betiako, eta egan hau, jakinazi hau da espaldian, bide makurretik gai dira. Zenta anglosaxona sartu dute ainitz, eta horik sartu dute. Ez dute anglosaxonek sartu. Eskualdun, eskualdunek sartu dute, hori, biziki. Eta guai... Kantatzen maze, kantu ustez tradizionala dela, ez dute gazte horik, ez dute biziki kasu baiten. Eta jakin haut, Irlandan adibidez, Irlandan ez dute, da, beren pub eta hoitan, emaiten dute Irlandako egiazko kantia. Ez dakit izan zizten ezan, nien izan benen. Haute biziki kasu baiten dute. Gero forma hori, onartzen dut izan dain, behai norbaitek behar dut, dena libro dira, zer nahi izaz. Libertatea da lehen. Baina sobera bihurtu dute kantia hortat. Holako kantiak, bali batuzu olerkariak, erreski egina dira. Erreski egina dira. Gaur euria da, biharra izea izango da, haizetik landa zer izanen da. Ta, hola, ta, dugu, bat. Ba, eriz trufatzen, sobera, bena. Trufatzen izale. Ez, hori,
hori da desbideratzea eskual kantia, hain, hain, ezke, bon, eniz hasiko bai, bena, bakizi eskual, eskual kantu gintza, eskual musika gintza, izi garriak direla. Ni hau, harritu gilditian iz, liburu bat irakurtu dazkeniko, no? Arana Martija deitzen da, Arana Martija deitzen da, musika baska, espainolez da liburia, eta egia da, ez gila kapable izan, hori frantzen ezatzeko, deskoraz ezatzeko. Hala, da pena izgarria. Txunditua, harritua egoniz, fizik ezak ezinak hila gauza bitaz. Batu lau egun horri alde, de pas, katzan pas, liburia, seriosa, ez hautzen dut hori indina hila da gaizua bai, Arana Martija. Izigarriko iragana badugu. Ara, kundatzen du, nor izan dien musikariak, ze musika klase egin den. Eta aipatzen du haiku musika definitzean, azken zerian. Eta ikusten da, distantziak hartzen dila musika horrekin. Egaiten du, kasik, ez ni bezen idor, baina egaiten du, hori beste musikoa da. Eskual zena, eskual, haria, bada, aspaldikoa, eta hori behar da respetatu. Eskual musika egitekotan. Eta hori ikasi behar da. Ikasten da. Ikasten da eskola joan ez, ikasten da kontserbatorioan ibiliz, eta irakurtuz, eta... Erakusten da kontserbatorioan? Zu gertatu zuen hori? Ez dakit. Era... Ba... Eiten alda. Jo, ikusi behar da, jolotien profesorak, ea, alde dinez gauza horren. Eta bazkiten ez gauza horiek. Ea, liburu hori irakurtu duten ez, adibidez. Batzutan ez bitagun Manes Pagola baten sortzea denak zangoz gora zartzeko? Batzutan ez baitagun Manes Pagola bat bezala sortzea denak zangoz gora zartzeko? Zuk ostian erran duzu azkenean Dena aldatzeko Moimendua eta sobera plan-plan zela gauzak eta zinuela denak zangoz gora zartzeko azkenean. Eta, hene ustez behar da egon, jale, eskual kulturaren, eskual musika, kultura musikalaren harian behar da egon. Egiten bali mauzu, anglo-saxona egiten bali mauzu, guaz, eta eskual musika egiten al, anglo-saxona bali ma da. Gulezten zu, ez da kontradizionan sartu beha. Nikolai, hene izpitu zikian hori ikusten dut, hola, behala. Liburien izena, Martijaren liburien izena. Musika baska. Na, agortua da. Na, irakurtzen alduzu, Baionako Eskual Museoan, Bize Bask, hortan, eta Biblioteka Municipalian. Eta nik baut ale bat ere. Na, ez dut ne hori prestatzen. Aita zein duari direz. Ne hori. Hala, behaz... Untza. Takit. Untza, behar balitza eta berriz hasi, ze zinuke berriz inen. Eta ze inen zinuke berriz. Azken zena eta... Ze kantian. Ba, bizian, ez egiten kantian. Oh, bizian bada kantian besteik, eh? Bizian bada... Zer nahi gauza? Kantian eba, bera... Bizian trikuntrakun uai arte egin dutana, ere man ezake, berriz, gauza ere egin ezake. Sinan ezake jinkoaikin edo oztakin oikin imeak den, jarri neoktaina ekin, sinan ezake gauza bere egiteko. Kantian, kambian ezazke hau batzu. Kantian adibidez, jarri ezazke askifite, bizpairu musikari eskualdun onak, txistulari bat, gitarrista hon bat, violina jotzen dien beste bat, musikari hon bat, orkestra tipi bat. Eta orkestra tipi horrekin, erbaiten duzi eskualariko lekuik hotzenean, eta suia zareko utan. Berotzeko! Berotzeko, ez bizkaintzeko, suri nendut, jendeak berotzeko. Henia. Hutsa, gobe bilesken, azken hitza zenez hori. Nik zuri. Segituko dugu, eta tragoatean ez, bizkotxea janez.
Eta esan... Bo, estimatzen dut zien kompainia biztan dena. Gauz hozi, berez biltzen gira hemen, nahi dozie, eskual mitologia ikatzeko, anuntzi harrarekin. Eta gauz, zientzik.